Bueno, ez dakit zer esan, ez, badiru omenaldi antzeko bat. Jasotzen ari garela bai Gorka eta bai nitan, ikuste norbaitek jaso behar bat du aipamena zuek zaretela, ez. Festa koipea bat, euskara lore zainak, eta koipe gintzan ere eskara oso abila, baina hori da, ez. Gu baino lana hemen zuek egin zuen. Ez bakarrik guk proposatutako eta Gorkak egindako kaldera hori irantzuten, egin dituzuen urte guzti horietan. Orain arte egin duzuen lan guzti hori da aitortu behar dena, ez? Bueno, hemen esan du Maialenek eta Garasiek ere esan du apur bat guk ere prozesu honetan eduki dugu arakaidista izatearen sentsazioa edo ez izateko gogo bat ere ez da prozesu guzti honetan ze badirudi gu kanpotik etortzen garela bi ez dakit nola ez gara ere honetan adituak urteak daramatzagu euskalgintzan Gorkak 30 bat urte egingo zituen Zuzak Italetxeko editore eta horrek ekarri dio euskal kulturgintzaren panorama oso ondo ezagutzera, nik ere Gorkarekin eta Zuzako hainbat lagunekin hasi nuen nire ibilbidea gaur arte. Gaur eztabaidagai edukiko duguna ezin da ulertu norberak bere bizitza osoan egin duena aintzat hartu gabe eta hain zuzen ere gure asmoa hori zen, ez? Autokontzientzia ariketa bat proposatzea. Baina ez guri bururatu zeigulako, baizik eta guk badakigulako, eta gero azalduko diguten eritzek eta Aitorrek, dela oso esperientzia onak Euskal Herriak oso emaitza onak ematen ari direnak. Oso emaitza onak ematen ari direnak. Eta gehiago zabaltzea merezi dutenak. Orduan, nik Gorka eta bien izenean hitz egiten dudala, eskerrik asko zuei, baina guk egin duguna ez da horren beste, zuek asko egin duzue, urte guzti hauetan. Elgoibarreras.eus eta euskara eskara.eus, ni horrekin hasi nintzen, harremanetan, zuekin. Bueno, azteko eta bat, duela 2 urte hemen egin genituen jardunaldietan zenbat egon zineten. Ez, dinot, errepasatzen egon naizelako duela 2 urte esan duena eta gaur esan behar duenaren oso antzikoa delako. 2 urte ainaskar pasatu dira. Elgoibarreras.eus izan zen Gotzon Garate, gure irakaslea izan zen Gotzon Garate, beka aurkeztutako proiektu bat, eta aurkeztu genuen ohartu ginelako, hainbat urtetan oso formato ezberdinetan plazaratu eta argitaratu izan zenituztela zuetako asko euskarari buruzko, Elgoibarko euskarari buruzko hainbat lan zenituzten, ezta? Baina Euskal Herri osoan gertatzen den bezala eta herri gehienetan gertatzen den bezala gu gara herri bat etengabe gauzak egiten ari dena, etengabe mugimenduan ari dena, etengabe gauzak asmatzen ari dena, baina orain arte etengabe gelditu gabe ekin behar horrek askotan eragotzi digu arnaz hartu eta atzera begiratzea. Eta zer egiten ari garen eta zer egin dugun pentsatzea. Elgoibarreras.eus aurkeztu genuenean proiektua hori izan zen. Autokontzientzia ariketa bat egin eta esan zenbat lan ikertu da euskarari buruz Elgoibarren. Horren beste urtetan. Ikusi genuen horren beste lan egin zenutela ze atari bat da, Elgoibarreras.eus, zeinetan dauden 5 azpi webgune. Eta hor dagoen edukia izugarria da. Izugarria. Guk dakigula, behintzat oso herri gutxi daude Euskal Herrian horrelako bilketa lana eginda daukatena. Hori izan zen gure lehenengo harremana. Gure bigarren harremana izan zen Rafa Rueda eta biok, hemen idazle eta musikarien elkarrera ginetik sortutako kantagintzari buruz eskainitako ikastaro bat, 10-12 ordu, uste dut izan zela, eskaini genuena eta zuetako batzuk egon zinetenan. Horrek ere
ekarri zigun zuei entzun da, ze gure saio horietan asko parte hartu zenuten, asko hitz egin genuen, hemen zaudeten bestela okerbanago zuzendu, baina niri irudipena daukat, nik irudipena daukat, eta Rafak ere bai, ikastar horretan asko hitz egin genuela, zuek asko parte hartu zenuela, asko kontatu zenigutela Elgoibarko musikari buruz, asko kontatu zenigutela zuei euskaldun bezala kantagintzak eta oroak kulturak ze ekarpen egiten dizueten, eta guk asko ikasi genuen horretatik. Eta hirugarren harremana izan zen euskara.eus, ezagutuko duzue gehienok, hor ere izugarrizko lana dago. Eta Elgoibarko izarrarekin eta udalarekin egin genuen azterketan argi ikusi genuena zen hori bildu beharra zegoela, ze hor 10-11 urtetan izugarrizko edukia sortua zegoen, hainbat eta hainbat hitzaldi zeuden, hainbat mahai inguru, ibilaldiak eginda, kontzertuak, batzu saioak, danetarik eginda zenukaten, ez? Izugarrizko ondare bat. Eta hor ere gure planteamentua oso simple izan zen, ez? Egin dezagun, gelditu gaitezen, begiratu dezagun atzera, begiratu ezazue zer egin duzuen orain arte, bildu hori guztia ohartu gaitezen zer egin duzuen orain arte. Eta gure ustez behintzat hori oso importantea da. Lehen esan dudanagatik, ez dakizuen inpresioa izango den, baina gure inpresioa bada, gure herria dela etengabe mugimenduan, etengabe arnasarik hartzeko astirik gabe, ari den mugimendu bat, ez? Batez ere euskalgintza eta kulturgintzan ari naiz, baina orokorrean esango nuke, baina euskalgintza eta kulturgintzan zalantzarik gabe. Eta askotan ez dugu hartzen astirik, pausa bat egiteko eta esateko zer egin dugu orain arte. Ez? Zein izan da orain arte egin dugun bidea. Eta hortik etorri zen proposamen hau luzatzea, ez da? Lehenengo aukera zen euskara.eus horko eduki guztia nola sozializatu pentsatzea, hau da, biltzen duzu izugarrizko eduki bat, biltzen duzu izugarrizko ondare bat, eta gerta daiteke, eta gertatzen da, usu eta Euskal Herri osoan, herri gehienetan gertatzen da, herritarrek eurek ez dakitela ze ondare duten, guk ez dakigu ze ondare dugun, euskaldunok ez dugu ezagutzen gure ondarea. Ari naiz orokorrean, noski, gu gara, hemen bildu garena, gara euskaltzaleak, gara kulturzaleak, gara adi egoten den jendea, egunero arretatxu egoten den jendea, kulturarekiko eta hizkuntzarekiko, baina gehiengoa ez. Euskal Herriaren gehiengoa ez. Eta horrek dakarrena da, gu euskaldunok bizi garela gure kultura eta hizkuntzari bizkarra eman da. Orduan pentsatu genuen, sozializazio hori egin behar da, baina sozializazio hutsa hau da, hor dagoen edukia jenteari ezagutarazteak horrek iraungitze data dauka. Hor dago eduki kopuru bat, eta eduki kopuru hori behin jarrita herritarren eskura, behin esan da herritarrari hemen daukazue hainbat eduki eta erabil dezakezue zuek nahi eran, eta zuen eguneroko jardunari egokituta, baina horrek iraungitze data bat zeukan. Zergatik ez eman pauso bat aurrerago, zergatik ez eman pauso bat luzeago, zergatik ez eman pauso bat sakonago. Zein izan daiteke pauso hori? Bueno, zergatik ez dugu egiten lehen esan dudan bezala pausa hori eta begiratzen dugu atzera bakoitzak zer egin duen, elkarrekin zer egin dugun, ikusteko, irakurketa komunak egiteko, jakiteko jendeak nola sentitzen den horren beste urtetan, bai euskalgintzan, bai kulturgintzan lan egin ostean gaur egun, nola sentitzen zarete zuek, zeintzuk izan dira hasi zinetenetik gaur egunera arte, izan dituzuen gogo, asmo, amets hoien gauzapena, gauzatu dira, ez dira gauzatu, zergatik ez dira gauzatu. Zer zarete gaur egun, zer zineten lehen, zer zarete gaur egun, eta gero zer egin nahi duzue, hori hurrengo pauso izango da, baina autokontzientzia ariketa bat egin, hori da guk proposatzen genizuena.
marko baten barruan. Marko hori da gu etengabe errepikatzen ari garena azkeneko urteetan. Horregatik galdetu dizuetia nortzuk etorri zineten duela 2 urte, duela 2 urtetik ona zentzu horretan ezer aldatu bada okerrera izan da. Marko teoriko honetan, eta oso labur esango dutez, guk 2016an martxan ipini genuen Jalgi izeneko ekimen bat, eta hor bildu ginen Aiaraldea Komunikazio Lehioa, Bertsozale Elkartea, Otxenea, Euskal Herriko Antzerkizale Elkartea eta Topagunea, eta hor adostu genuen diagnostiko bat. Nire ustez, oraindik ez dena aldatu, ez? Eta bestelako diagnostikorik nik behintzat ez dut eskuartean euki. Eta diagnostikoa zein da, gure euskal kulturgintzaren berariazko erronka kulturzaleak sortzea dela. Hau da, guk ez daukagu kulturzale nahikorik euskal kulturgintzaren ekosistema osasuntzu mantentzeko. Ez daukagu kulturzale nahikorik. Orduan, gure erronka nagusia, gure ustez izan beharko litzateke euskaldunak bere kulturara ekartzea. Zeren lehen esan dudan bezala, euskalduna bizi da bere kulturari bizkarra eman da. Eta bere kulturari bizkarra eman da esaten dugunean, esan nahi dugu bere hizkuntzari bizkarra eman da. Orduan, guk ikusten diagnostiko horretan esaten genuen, kulturzaleak sortu behar ditugu, nola sortuko ditugu kulturzaleak? Behar ditugu sortzaileak izango diren kulturzaleak, sortzaile bat ez da bihurtzen kulturzale aurretiaz ezer jaso espadu, aurretiaz eredurik jaso espadu, aurretiaz espadu inor ikusi, entzun horretan, espadu kontzientziarik adierazteko bere pentsamentua, bere sentimentua adierazteko badaukala hitz egiteaz aparte modu asko. Dantzatuz, kantatuz, bertzoak eginez, ikusentzunezkoen bitartez, arte plastikoen bitartez. Hori, gure herrikideen gehiengoak, modu kontziente batean, ez du aintzat hartzen. Esaten badiozu, bai, baina bestela egunerokoan ez du aintzat hartzen, adierazteko gure pentsamentuak, intelektualki persona bati bere diskursoak garatzeko eta emozionalki, adierazpide asko daudela. Arte, sorkuntza adierazpide asko daudela. Antolatzaileak izango diren zaleak behar ditugu. Hau antolatzeko, antolatzen duzuenak ez duzue diruagatik egiten, hori argi dago. Hau antolatzen duzuenok egiten duzue honek bizi zaituelako, honek zorrarazten dizuelako pasioa, honek galarazten dizuelako loa, ez da funtzionala, emozionala da egiten duzuena, ez da? Antolatzaileak izango diren zaleak behar ditugu, herri ekimenetan egongo direnak, baina izango direnak teknikariak, erakunde publikoetan, izango direnak bitartekariak, argitaletxe batean, disketxe batean, soinu azpiegitura, argi azpiegitura enpresa batean, management bulego batean, agenteak izango direnak, behar ditugu horrelakoak ere. Behar dugu kulturkazetaritza jorratuko duten zaleak, eta behar dugu etxean, hezkuntza arautuan eta ez arautuan transmisioa bermatuko duten, edo behintzat ahalegina egingo duten zaleak. Horretarako guztirako behar ditugu kulturzaleak. Eta zertarako, bestela ez dugu kultur ekosistema osasuntzurik eukiko. Sekula santan ez dugu eukiko kultur ekosistema osasuntzurik. Eta kultur ekosistema diogunean berriz diot guk badugula, horrela ulertzen dugula euskal kulturgintzaren ekosistema, eta orain arte behintzat inork ez digu esan ez dela horrela. Nahi genuke ez da bai da egotea, baina guk behintzat horrela ulertzen dugu. Euskal kulturgintzaren ekosistema osatzen dugu sortzaileek, antolatzaileek, hezitzaileek, komunikabideek, sale aktiboek, baina baita ere kulturarekiko herritar pasiboek. Eta horien artean soilik uste dugu guk aurre egin geniezaiokeela kulturzaleak sortzeko erronka horri. Horrela, baino ez dugu lortuko. Hori da gure ustea.
Eta 4 lan ildo proposatzen genituen, bat, sormena personaren garapen integralerako ezinbesteko bitarteko gisa, modu sistematiko batean lantzea hezkuntza arautuan eta ez arautuan. 2. Plazak, Euskal Herriko plaza fisiko eta virtualetan gutxiengoa da euskarazko kultur sormena, gutxiengoa, gehiena erdaretan da. Zer esanik ez virtualetan, fisikoetan nabarmen, virtualetan zer esanik ez, eta hemen iazko jardunaldietan uste dut nahiko argi frogatu zela hori. 3. Komunikazioa, guk sekulako arazoa daukagu gure herrikideengaino helarazten sortzen duguna. Izugarrizko arazoa. Ez ezaguna gara gure herrikideen gehiengoarentzat. Eta 4. Transmisioa. Euskal Kulturgintzaren transmisioa bermatzea etxean, hezkuntza arautuan, zein ez arautuan. Iazko urrian okerrezpanagoa, Azpeitian bildu ginen Euskal Herri osoko 120 bat, keskatuta gauden, Kulturgintzaren transmisioarekin keskatuta gauden 120 bat lagun, eta hor denetarik zegoen, hezkuntza arautuan irakasleak direnak, ez arautuan ari direnak, gurasoak zeuden, kultureragileak zeuden, elkarteetan aritzen direnak, aisialdian gazteekin aritzen diren pila bat, elkartu ginen 120 guztira, eta hor ere oso ondorio nabarmena atera genuen. Euskal Kulturgintzaren transmisioan eten bat gertatu da. Etena gertatu da. Eta orduan, ia 2 belaunaldi galdu egin ditugu bide horretan. Hemen esaten nuen 2018ko jardunaldietan orduan burutu zuen 2 ikerketek gogoratzen baldin badituzue, bat Siadekok egin zuen elkarrek eskatuta Euskal Herri osokoa eta gero Jaurlaritzak ere egin zuen EAE mailakoa eta biek ondorio berberetara iristen ziren kultur konsumo, kultur ohiturei buruz eta orduan ere uste dut esan nuela eta oso datu larriak ziren katastrofismorako joerarik ez daukat, baina bai gauzak diren bezala esateko, eta hor datuek argi esaten zuten, Euskalduna bizi dela bere kulturari bizkarra eman da. Kulturzalea dena, erdal kulturaren zalea dela. Eta hori datuetan agertzen zen. Arrue ikerketa ere egiten da ikastetxeetan, EAEkoetan, eta datu ondorio berbera ekarri zuen. 16 urte bitarteko ikasleek oso atxikimendu gutxi dute kulturarekiko eta duten apur hori ez da euskarazko kulturarekiko atxikimendua. Gehien bat erdal kulturarekiko atxikimendua da. Irakurriko zenuten akaso, hor badago topagunearen baitan badago topalabe deitzen den iritzi eta gogo eta talde bat, eta horrek aurkeztu du ponentzia bat, berrindartu eta jauzi deitzen dena, interneten badago, Topaberri ez dakit ezagutuko zuen, hori da topagunearen aldizkaria, eta 67. zenbakian dago irakurgai. 2 lan eremu planteatzen dituzte datozen urteetarako, bat lana eta bestea jarduera ez formala. Jarduera ez formal horretan garrantzi berezia dauka kulturgintzak. Berezia dauka. Aurten guztailean ni izan nintzen Mintzola eta EHUk udako antolatzen dituzten udako ikastaroetan eta horra askotasuna zen nagusi eta aurkeztu zituzten soziolinguistika klusterrak ikastetxe batzuetan egindako ikerketak, aurkeztu zituzten 3 irakaslek beraien tesietan egindako ikerketen ondorioak eta laburbilduz, luzea 2 egunetakoak izan ziren jardunaldiak, baina laburbilduz ahoskotasunean izugarrizko arazoak dituzte hezkuntza arautuan ari diren ikasleek gaur egun beraien ideiak eta sentimenduak adierazteko. Ez dira kapaz, ez dira gai, sentitzen eta pentsatzen duten hori nahi luketen eran adierazteko. Eta bai klusterrak, bai EHUko irakasle horiek esan zuten ezinbestekoa dela ahoskotasunari zentralidadea ematea hezkuntzan, zergatik horrek eragin zuzena daukalako hizkuntzaren autuarekin, ez? Irakurtzen baldin baduzu Simon Fuchs, berrian idazten du, lauaska deitzen den atal batean, eta Simon Fuchsek beti errepikatzen du, etengabe errepikatzen du,
ezin badugu gure azarrea, ezin badugu gure posa, gure mina, gure emozioak ezin baldin baditugu adierazi euskaraz gureak egin duela. Eta horretarako horri laguntzeko kulturgintza izugarrizko tresna dela. Hau da, antzerkia izugarrizko tresna da, kantua izugarrizko tresna da, literatura izugarrizko tresna da, bertsolaritza izugarrizko tresna da. Hau da, kulturgintzaren bitartez, kultura adierazpideen bitartez, lor dezakegu, behintzat, laguntzea gaur egun oso arazo larria bihurtzen ari dena, eta da, 16 urte bitarteko, eta esango nuke ez direla 16 urte bitartekoak, baina horre ez da egin, bintzat ez dut ezagutzen ikerketarik, baina ikerketak badaude 16 urte bitarteko gure neskamutilen joerei eta jarrerei buruz eginda, eta arazo larria da, zuk euskeraz, zurea beharko luken hizkuntza batean, ezin adieraztea zer pentsatzen duzun eta zer sentitzen duzun. Niri bintzat arazo larria iruditzen zait. Astean bertan, irakurriko zenuten akaso, EAEko Eskola Kontseiluak txosten baten berri eman digu, eta honakoa azaleratu du. D ereduaren hazkunde geldiezinak eta iraunkorrak eta haren presentziak Euskal Hezkuntza Sistemaren ardatz bihurtu dutela dio txostenak. Ikasleen gehiengo hartzen du, sare publikoan ikasle guztien 41%, eta itunpekoan 24%. Aldea dago ordea bateko eta besteko ikasleen ezaugarrien artean, sare publikoan areagotu egin dira ikuspegi sozioekonomikotik eta kulturaletik maila basua dutenak, eta ikasleen ia herenak dira. Itunpeko sarean berriz, LH-en maila sozioekonomiko basuko familietatik datozen ikasleen 100 oso txikia da, 3%, eta DBH-en 2017ko datuen arabera 15% zen. D ereduaren kontrara, A eredua ikasgai guztiak gazteleraz dituzte, eta B eredua gainbehera doaz. Euskarak eragiten du kezka ordea. Euskarazko hizkuntza gaitasunak behera egin du, eta LH-ko ikasleen 37% eta DBH-ko 46% maila basua dute. Egoerari buelta eman nahian, hainbat proposamen egin zituen EAEko Eskola Kontseiluak D ereduari buruzko azterketa sakon bat egitea, euskal hizkuntza eta literaturaren kurrikuluma berrikustea. Uste dut hemengo ludotekari buruzko testigantza batean ere aipatzen dela, gero eta gehiago direla, beste herrialde batzuetatik, beste hizkuntza batzuetatik, beste kultura batzuetatik datozen herritarrak ditugula, ezta? Eta horiek nola egingo dute gero euskeraz? Eta nola etorriko dira euskarazko kontzertu batera, antzerki batera, egingo dute bertzotan, irakurriko dute euskeraz, biziko dira euskeraz, nola? Eskola Kontseiluaren txostenaren biharamunean egin dute publiko bagenekien, baina entzun gura ez genuen albiste bat, plateruenak ateak sarratuko ditu. Ez dakit irakurri duzuen, gaur, Beñat Gaztelurrutiari egindako elkarrizketa bat dakar, berria egunkariak, eta dino, plateruena ahalduntze saio ikaragarria izan da. Badakizunez, ia 20 urteko ibilbidea egin du plateruenak, eta esaten du, plateruena ahalduntze saio ikaragarria izan da. Hizkuntza, kultura eta herria erdigunean jarri ditu. Hizkuntza, kultura eta herria. Eta niretzat behintzat ahaztu beharrez genuken evidentzia bat, eta da Gorka Arresek duela 2 urte hemen bertan aldarrikatu zuena. Euskalduntze alfabetatze kanpaina masibo baten beharra dugu Euskal Herrian. Zeren euskara normalizatzen espada, bere kulturak ez du iraungo, eta euskal kultura osasuntzu espadago euskararenak egin du. Hori da marko teorikoa, gu horretan, marko horretan ari gara,
lanean, bai hemen, bai Euskal Herri osoan. Eta Elgoibarren, lehen esan dudan bezala, 11 urtetan antolatutako horren beste jarduera aztertu ondoren gu hartu ginen bi ardatzetan zuzendu dituzuela jarduera edo ekitaldiok. Bat da Euskaldun izatearen kontzientzia, ezagutza eta pentsamentuaren bitartez, horregatik gonbidatu zenituzten islariak, eta bestea da kulturgintza. Orduan, jardunaldi horietan, guk behintzat kanpotik aztertuta edukia, eta nortzuk gonbidatu zenituzten, argi zegoen, zuek keskatzen zintuena, edo behintzat antolatzaileek keskatzen zituena, zela Euskaldun izatearen kontzientziaz aritzea, eta kulturgintzaren bitartez aritzea. Zer lortzeko? Ba, euskaltzaleak eta kulturzaleak. Horretarako. Baina 11 urteotan burutu dituzuen jarduera horrek guztiek euskaltzale edo kulturzale gehiago sortu ditu. Elgoibarren. Eta gaur egun Elgoibarren dauden zaudeten euskaltzale eta kulturzaleak nahikoak zarete Elgoibarren euskararen erabilerak eta kulturgintzarekiko atxikimenduak gora egin dezan. Hoiek izan ziren guri geroko proposamen hau egitea eragin ziguten galderak. Horregatik proposatu genuen euskalgintza eta kulturgintza aztertzea, diagnosi bat egitea, zuek egitea. Zelan bai gu galdetegi bat prestatu genuen, oso galdetegi exigenteak gero gorkak azalduko dizue. Baina gu proposatu nahi genizuena zen egingo dugu autokontzientzia ariketa bat, bakoitzak berea eta elkarrekin ere bai. Orain arte egin duguna ikusi eta nahikoa ote den elkarrekin baloratzeko, eta nahikoa ez bada aurrerantzean aurrera begira zer egin genezake. Beti ere guk ulertzen dugun marko horretan zeina zuek puskatu dezakezuela, hau da guk gure markoa da euskal kulturgintzaren euskal kulturgintza ekosistema bada eta gero lau lan hildo. Hori da guk proposatzen genuen markoa. Orain zuek erabaki dezakezue marko hori apurtu, sakarretara bota eta nahi duzuen egitea. Orduan nik lehen esan dudan bezala, uste dut hemen aipatu behar bada zerbait baten lana, dela zuek egin duzuen lana, izugarrizko lana 40 urteetan, etengabe, ez? Orduan txaloak zuentza dira, noski. Eskerrik asko.